Arrespalditxatik pasa eta Luiando dago hor bertan. Luiando da herri handiena, baina ez da oberena. Orain egon elkartu gara, futbol partida ikusteko. Askiola dago jolasten, Amurriori irabazteko. Aiarako mendiak ikusi, saiatu goraino igotzen, Maroño ere hemen daukagu, ta denok pozik egoten. Urtero jaiak ospatzen dira, lagunen artea gabe, benera joaten gara, etzaren emitan gaude. Zuatzak pasan du eta itxaurren, mendi asko zeharkatu, 24 herri daude hemen, eta beran pasatu. Mendi altuak ditu hemen, eta Maroño ere bai, euskaraz hitz egiten da hemen, eta gaude oso alai.